Basurto eskolako irratia zurekin. Kaixo Basurto, euskera peto-petoan eta zuzenean hemen duzue gaurko irratsaioa. Gaur 2020ko azaroaren 27 da, ostirala, beraz ostiraleko kanta jarriko dugu. Ostirala iritsi da, ostirala, bozez betetako eguna, zatoz gurekin laguna, mantalak etxera eta diegunetako horra, astelenean berriro ere, bilduko gara ikastola. Gaur hodeiak izango ditugu, egun osoan zehar, egun alaintzeko. Lehenengo maila ikasleek egindako kanta jarriko dugu. Kaixo lagunok, Basurto eskola ikasten dugu. Kanta bat abestuko dugu. Astera, segura, ostirala larun bata eta berriro igandea. Hau da gure astea, la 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 la, hau da gure astea, la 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 la. Aste honetako musikaren eguna ospatu dugu eta Basur agertu da. Jarraian zorionak urteak betetzen dutenei, 4. mailako Kenet eta Arman. Asmakizunaren erantzuna ilea izan zen. Aste honetako irabazlea 2. mailako Usue izan da. Zuzendaritzatik pasa opariaren bila. Lehenengo zikloko ikasleek gaur asmakizuna prestatu dute. Egon adi. Lumaia ederra dut, handia eta zorrotza mokoa. Beti errepikatzen dut eta ikasitakoa. Zer da? Errepikatuko dugu. Lumaia ederra dut, handia eta zorrotza mokoa. Beti errepikatzen dut eta ikasitakoa. Zer da? Erantzuna baldin badakizu sartu atezaintzan dagoen postontzian eta hasteko zozketan parte hartuko duzu. Ez ahaztu zure izen abizenak idaztea. Eta besterik gabe, egun ona izan eta bihar arte. Basurto eskolako irratia zurekin.